Gure institutuarentzat, Biosistemak institutuarentzat, horrelako proiektuak Europatik etortzen zaizkigun iniziatibak oso importanteak dira. Azkenean, beste leku batzuetan edo beste herrialde batzuetan arrakastatsuak izan diren ekimenak edo esperientziak ezagutzen ditugu eta nolabait saiatzen gara gure testuingurura moldatzen. Gu ikerkuntza zentru bat garenez, institutoa garenez, gure helburua da metodologikoki laguntzea. Hainbat prozesu jarri behar dira martxan, arrakastatsuak izan diren horiek bertaratzeko. Kasu honetan, erandu mugitzen ari da ekimena edo bultzatzeko. Azkenean, kasu honetan, Europar proiektu honetan, lantzen ari garena da, osasuntsuak diren ohiturak edo gure populazio honetan edatzea. Batez ere, familietan edo adin txikiko umeengan eta abar. Azkenean da, populazioari nolabaiteko ezagupenak ematea, metodologia zehatz bat jarraituz, bereganatzeko ohitura horiek eta azkenean beraien ongizatea hobeagoa izateko eta beraien osasuna orokorrean ere hobea izateko. Oso importantea da, azkenean, osasun departamentuak, osasun sailak nolabait politikak ezartzeko, ikerkuntza alorretik guk saiatzen garena egiten da nolabaiteko ebidentzia edo ezagupenak lortzea. Horrela, ebidentzia horiekin, ezagupen horiekin, osasun sailak kasu honetan erabakiak har ditzake politika bereziak ezartzeko edo udalerriei nolabaiteko laguntzak eta eskaintzeko. Gure horretik esan bezala metodologia, ebidentzia lortzen saiatzen gara. Hori izango litzateke gure institutotik ematen dugun laguntza, soportea edo horrelakoa.